badirudi, klima aldaketarekin gertatu zitzaigun bezala, hasiera batean oso urrutiko fenomeno bat zirudiela, ez? Eta ikusi dugu azken urte hauetan, azken uda hontan, urrutira joan gabe, oso gertuko fenomenoa dela, etxeko atarian dugula, elikadurarekin, klima aldaketak elikaduran izango duen, edo izaten ari den ondorioak, jada ikusgai ditugu hemen, gertu ditugu, edo oraindik urruneko zerbait eta zari gara? Dena da erlatiboa, ez? Hemen adiez, Nafarroan ja ekoizpena, bai olibak, ardoa eta garietan ere desente jetxira batez ere leku batzutan. Eta udaran egon du nintzen bilera batean hor Elizondo aldean, denok Elizondo bururatzen zaigu leku oso berde bat, menditsua, eta nekazariek esaten zidaten ohikoa bino bazka 150 gutxiago izan dutela udara honetan. Eta gaina ondorioz, normalki edukitzute ganadua mendian udara osoan, eta bazkarik ez zegoenez, ur gabeziagatik eta temperatura igoeragatik, nekazari batzuk abuztuan bertan jaso behar izan dituzte ganaduak ikulutan ez zegoelako janaririk mendian. Eta hori azkenean landareak bizidunak dira eta ez daude ituta halako baldintzetara. Orduan noski eragina izango du bai ekoizpenean, landare ekoizpenean, eta ez hori bakarrik kalitatean ere. Nutrizio aldetik ere, segun eta ze landarerekin ari geran, izan daitezke nutrizio aldetik kalitate gutxikoko produktu bat.